Xabier, zuk noizbait pentsatu duzu izango zenuela gaur egun daukasun familia? Ez. Egia esan da, ni txusekin elkartu izan ez panintz, eta berak alako proposamenak eta egin izan ez palitu, eta seguru asko ez genukeen horrelako familiarik sortuko. Nola joan zarete familia sortzen? Bagenekien hasieratik esan genuen adoptatutako umeren bat behintzat nahi genuela. Hainbeste kasu bazirela munduan, hainbeste milaka eta milaka ume familia premian, eta horrelako bati geurean lekua egin behar geniola. Zenbat egon zineten zuek zain? Guk orotara gure prozesuak 2 urte terdi iraun zuen. Lehenbiziko bilerara joan ginenetik, Bogotara Garaziren bila joan ginenera, 2 urte terdi pasatu ziren. Baina tira, beti daukazu pizgarriren bat, argazkia datorren astean bidaliko mendigute, eta hori da sekulako urratsa, eta halako batean bidaltzen dizute. Nolako izan zen hori? Jo, Elkar ezagutze hori? Bai, Anerrekin joan ginen, Anerrek 2 urte zituen, baina bagenekien Anerrek hori lehen pertsonan bizi behartzuela. Eta hala joan ginen, eta halako batean Sala de Partos izeneko batean, haze izena, esan ziguten, honaxe ekarriko dizuegu eta zaudete hemen zain. Eta han geunden oso urduri, 2 oparitxo eraman nizkion, mantatxo arroxaura, eta bai, pigel txiki bat, panpinatxo bat. Urtebete pasatu zuen familia batean, harrera familia batean. Eta Garazirentzat ura zen bere familia, eta bere familiaren gandik banantzera zijoa zen, eta etzekien norekin zegoen, etzekien norengana zetorren, eta negar batean gaixoa kostazitzaion isiltzea. Eta etzen isiltzen, eta taxian nere besoetan lo hartu zuen. Eta gero beldurrez genduen, esnatzen denean berriz ere negarrez hasiko da, eta esnatu zen, eta begiratu ziren, eta parretxo bat, eta ara. Eta handik aurrera dena oso erresa izan da. Egia esan oso erresa izan da. Bai. Eta gero Jon. Eta gero Jon. Bai. Tira, denon adostasunarekin, noski. Garazi etzen etorriko Anerrek adostasunik eman izan ezpaligu. Eta Jon ere ez genuen hartuko Anerre eta Garazi ados egon ezpalira. Baina hemen esan berra dago, nik hasiera batean ez esan nula. Lehen da biziko aldiz, guk etxean planteatu genuenean, Bai. Garazik Anerrek bere alabai ez esan zuen, eta Garazik esan zuen, ez, bera, alegia, ni txikia naiz, esan nahi zuen, txiki bat behar badu zueni oraindik ere txikia naiz, eta 2 urte zera motzo, neska ondia naiz, esaten. Baina, bai, nik uste beldurtu egin zela. Tira, Garazik lehen sumatu dut, nola esan duen, familia 1000 kolore, eta, bai, gero papere hor daukagu, eta beste batzuk ere hor dauzkagu present, Dreixa eta Esmea, eta Atoman, eta Bilal, eta Lukman, eta gure etxetik pasatu direnak denak, eta denek eman digute asko.